Biak direla tarteko, naiz bilintxen bertsoak, hautatu asteko. Motiborik ez dugu triste egoteko. Ba nere ustez Donosti ez badil dotore, paseo berria maiz mila zatisare. Aparkatzeko ere lekurik angabe, triste bizi naiz eta hilko banizo be. Aspaldi hotzak geunden ezurrak jota, baina gaurko egunez euzkia dagota. Naizta aparkatzea kosta zaigun kosta, gaurko egunez gustora bota dugu ota. Hemen aparkatzeko behar da hastia, otzantzat txamarra bat banun garestia. Eta atera ezpala urdin eguzkia, bertxolari on kontra dago Donostia. Zeren dudan jakin, triste zaudela zure adimenarekin. Proga berriak behar nizkizuk egin. Ero ez alduzu uste, igualero etxean sartuko gatuzte. Zurekin hasi ginen probatan suabe, hiru lau elektrodo jarri parez pare. Naiz ez hauden humorez ez da nobedade, gehien txunak zu baino okerrago daude. Ez dakit notenagon guztiz erotuta, batzutan sentitzen naiz pixkat nahastuta. Igual erotu naiz bai nago jabetuta, batzutan zanpantzarrak entzuten dituzta. Ne erotxatik eta Jon, kantari zela saidagon. Elizaraino iritsi gera gure kantuen segidan. Dirudienez Antxonirekin jarri dira tira biran. Neskak han eta mutilak hemen jarri dira biran-biran. Garai batean Elizarare horrelaxe sartzen ziran. Iñaki, Iñaki, kantatu diogun zenbaiti. Beno Jon, Beno Jon, nioi jakin gabe negon.
garai batean zabaldu zero elizetako biate igande goizez herri osoa bertan barrura jotake emakumezko ta gizonezko sartze omen ziren aparte gaur ez aparte eta ez batera ez dira joa den bate Iñaki, Iñaki badatxaloa galanki bai bai jon, bai bai jon jende askoa ostegon Elizak utxik egongo dira igual urte bete barru lehen dena zen distantzia eta orain guztia dalarru inauteritan sortu izan da makina bat deskalabru gaur deabruak apaizak dira eta apaizak deabru Iñaki, Iñaki, zerua dago garesti Bai bai jon, bai bai jon, non bukatuko degunon Modernotasun pixka bat ere, elduz instituzioari Begira jarri berrianago elizatariari ikusten ditut pintxo formako burnin kusketa ugari akupuntura egiten hasi altzaizkio elizari Iñaki, Iñaki zergatik diren ez daki Araion, araion, hau gaixo ez ote dago Irudienez, hilze hoiekin sortu zaizkizu marmarrak Lehen aipatu dut banaturik daude emeak tarrak Orain hiltzeak jarri dituzte sekulako hiltze zarrak usoentzako haiek izanik etortzen diren bakarrak Iñaki, Iñaki usorik ere zaurki bai bai jon, bai bai jon aie joatean hor konpon beraz usoei ongi etorria hori da hori nibela enuen uste nik makiloiek beraien zago zirela egia esan ez da bat ere rezibimendu itzela Geu ere joan gaitezen egan uso txuriak bezala Iñaki, Iñaki, egan egiten badaki Baina jon, baina jon, nahi odet biankan egon